Ba, ni Satxa Jauregi naiz eta artista naiz, eskultura lantzen dut gehien bat, ogeienetan. Eta, bueno, hemen, oza, nire ustez, honetzako proposamen honek bazaukan zentzua, baldin bazan espazio bat, nunik gauzak berriak probatu alizango nituen, ez? Eta zentzu horretan, banebien gogo batekin zela, bueno, nola landu daiteke eskultura gorputzekin elkarlanean, baina ez bakarrik gorputz indibidual batekin, edo ez banako harremana honetan, ni eta beste gorputz eta eskulturaren arteko hirukorretan, baizik eta gorputz hori kolektiboa izango bazan, ez? Eta orduan ere bai, ba, pentsatu egitura bat edo sistema bat gorputz kolektibori modu orkestatuan, modu koralean funtzionatu alizateko, ezta? Eta orduan, bueno, ba, como abia puntu hortatik, gogo hortatik, nik inventatu nun makina edo aparatu moduko bat, eta eskaini nien tripak antzerki konpainiari. Antzerki performance konpainiari, aurretik ja auki genituen elkarrizketa batzuk, eta azaldu genuen ba, elkarrekin kolaboratzeko gogoa, eta orduan zen, bueno, ba, orain, hau zuena da, eta orduan zuek asmatu behar dezute ze funtzioa daukan honek, ez? Osea, zuek eman behar diozute utilidadea eta jakin behar dezute hau zertarako funtzionatzen duen. Eta pixka bat hori izan da prozesua. Dago momentu batean, performantzan, momentu batean, Maitek botatzen duelako erantzunik ez daukan galdera bat, eta esaten du barkatu, sistema hau aktibatzeko, eta da galdera bat, nire uste, zantzat funtzionatzen duela ez, nik beraiei galdetzen dira, eta sistema hau aktibatzeko, eta erantzuna modu oso zabalean, baina da hori, ikusiko dugun performantzak. Izango dela performantz berdina, baina hiru alditan errepikatua. Ba, izkor bat dago gauza bat, ustet erronka polita zala, bain eretzat egitura aldetik pentsatzeko, zehozer, pieza bat, etzala izango ez objektua, ez arkitektura bat, ez? Homo, tarteko zehozerretan, zehozer izango zana, lau gorpuntzen eskalan pentsatua zegona, eta bestetik ere bai, bere pixuagatik, honen erabilpena, leheno komentatzen un sistema horren aktibazioan erabilpena, behartuko lukena koreografia horri. Osea, baude pieza asko edo baude elementu asko norberak bakarrik ezin dituna mugitu. Orduan behar du bestearen, orduan indar kolaborazio hori edo indar kolaborazio horrek eragiten dituen mugimenduak uste diala tripak taldekoek kaptatzen eta performatzen jakin izan dutena, ez? Oso esperientzia polita izan da gia esan. Osea, segituan ulertu dute eta gainera bai, badaukate horrela, osea, oso elkarlan dinamikoa izan da, ez? Osea, agian arazo bat aurkeztezan, eta arazo horri segituan zegoen erantzun ba bueltan irten bide bat, ez? Eta horri, osea, como dialogo nahiko dinamikoa, nahiko harina izan da. Eta asko implikatu dira, egia esan, eta usteet, ni naukan ardura horri de nola ematzeo katxarroni play, ba, behaiek ondo jakin dutela play ematen, ez? Osea, jakin dutela erabiltzen bezala.